Kaixo, Ibo naiz, erraniko monitorea, pilatesekoa, eta horren kontan ingo dugu pilatesko saio bat, balio txikiera eragita, softbola, bai? Atal nagusian postura ezberdineta ingo dugu, bai, lauanketan, eta ez da buruz gora. Baina, atal nagusiarekin hasi aurretikan, ingo dugu beroketa txiki bat, gorputzen pixka bat berotzeko, eta bukatuko dugu erlajazioak, bai? Hasi berrintza zuzendua, norbete balemaka alare atal batean minduta edo karga egin kontu handiz, bai? Horren ziko gara beroketekin poliki. Hanka pixka tolestuta, bizkarra zuzen, sorbalak atzerera, bularra horrera. Hartu arranzala zezu urretikan, eta juten gera saitzak irikitzen, tripa puztu gabe. Alik eta gehien, arnazak botetzen berriz, izten. Atatzen ahotikan, poliki. Jarretu arrazketa kontrolatzen, esku batekin utzi baloia eta goraka eraman. Arnazak botetzen berriz, beraka. Bestaldera berdina. Hirugarrenan, bia batera. Jarretu berdin, laneko bialdetan bakarren mugitzen esku bat, bestan mantendu geldirik, kondu sorbalekin belarrira hurbildu gabe dozaitu hurbiltzen aliketa gutxien, eta hirugarrenan, bia batera. Hiru gehiago, goraka zudurretikan, eta beraka ahotikan. Tokatzen zagunean, bia batera egotzea, mantenduko baloia goian. Horregalitan, arnasa botatzean, beraka eraman barrean, gora alde batera eramaten, okertuz pixka bizkarra. Arnasa hartzen berriz zer dira. Besta aldera berdina, mantenduaka pixka flexionatuta, hasieran pixka bizkarra okertzarekin nahikoa, bale? Azkenekoa, bale, baloia jaitsi bularren paraino, mantendu besoa flexionatuta, eta juten gira baloia zapaltzen, lehenengo esku batekin, bale? Zapaltzeakoan bota botikan, poliki, dena batea bota gabe. Arran sartzen lasaitu. Besterekin berdina, hirugarrenan bia batera. Bai, jarraitu berdin. Tensio pixkat eskutan, besotan, baita zabelean ere, zapaltzen dugu bakoitzean, jarraitzen dugu berdin. Lasaitzen berriz, lasaitu zabela. Urregalitan, ariz ezkerrakin zapaltzen badugu, eskuineko hanka flexionatzen goaz. Oin hori pixkat lurretikan altxatea, arna sartzen berriz, beraka. Bestaldera berdina, baina hirugarrenean bia batea zapaltzean hori puntetan gatzen gara momentu batez. Ustu bate, arna sartzen zurretikan, hiru gehiago. Baina bat zute zalantzan bat, junerengo esku batekin zapaltzen eta gero kontrako hanka altxatzen, hola mango denbora pixka pentsatzen, lehenengo bialetan. Bukatzerako antalari bera, lasaitu besoak eskuak, torromalitan, arnazketu zuen gauz, sorbalekin bire biak egiten. Aurrera atzera, binaka banaka, nahi zuten bezala. Ondo mugitu eskapula, omoplatoak, eta nahi zutenean bestaldera hasi ere mugitzen. Lasaitzean sorbalak, juten gara zabaltzen pixka gehiago hankak. Mantentu bularren parean materiala, bizkukin utxita, eta sentadiak. Arra sartuta gero botatzean, hasten gera besoak luzatzen, urrutzen baloia, eta flexionatzen hanka beraka junta. Arra sartzen berri luzatzen ia guztiz luzatu gabe, hankak, eta bukatzen dugu materiala bularrera hurbiltzen. Hasieran banaka, zatika, eta gara gona zutek, homozetek dena batera mugitzen. Bizkarra zuzen, atera ipurde kanpoara beldurri gabe, hori behi jetxi glutioak belaunen parerain ezberago. Besta da gehiago. Bukatzerakoan urbilu bularrera materiala eta jun hankak izten. Berriro, gutxo gara bera baina gerrien parean ukita. Berriro, jungo gara luzatzen besoak, baina jungo gara bizkarra piratzen. Arnasa botatzen dugu bakoitzean, bularren mugitzen. Muturraino, aldugun arte, bai? Arra sartzen, poliki erdiraka. Eta bestaldera berdina, saietu, goiko atala bakarren mugitzen. Burua, bular bizkarra, buru eskuak. Saitu gerri alik eta gutxi mugitzen bere tokitik. Mugitu gabe da. Eta poliki, erdia eraman eta hurbildu zuen gana baloia.
Vale. Urrobalietan oreka pixka bat, bai? Adibidez etxuko dugu baloia eskubiko eskorekin. Ezkerreko hanka flexionatuta, oin hori pixka eta airea. Orduan urrobalietan arnasa hartzen du bakoitzean, jungo gara urbiltzen baloia, belaunera, bai? Ikutu behar batzute, ikutu lasei. Eta arnasa botatzean berriz, urruntzen. Hanka zabaltzen, ezkerrera, eta eskua, baloia, sorbalen parean, jo? Arnas hartzen, berri urbildu. Lausei aldiz, bale? Jungo kontatzen. Beste hanka, lurrean dagaguna pabietuta, mantendu flexionatuta, bai? Lumbarra babesteko. Jarraitu kontatzen, beste bagai ezkenekoa. Bale, bukatzerakoan oina lurrera, pasa baloia beste eskura, utezete kolokatzen eta prestetenean, hartu arnasa urbildu eta arnasa botatzen urrundu. Poliki. Dera, biak aldi barean mugitu berrean, hasieran, utezate lehenengo mugitzen beso eta gero hanka, bai? Kasutan, hanka eskubira. Errepikapen berdinak eginta gero, poliki, oina lurrera, bizkukin utzi berriro baloia. Hartu arnasa lasai, eta arnasa botatzean, roll down. Ungora beraka, makurtzen burua, biribiltzen bizkarra, arnasa, arreta tikan askatzen, atentzen ipurdia pixka kanporaka, hanka flexionatuta, eta gudena besoa luzatzen, urbiltzen lurrera baloia. Ezin dugunan gehiago jetxi, hartu arnasa, atxentxilo bat hartuta, eta arnasa botatzen goraka, roll up. Kontu handiz, juni gotzen burua, mareatu gabe, bizkarra biribildu zuzen mantendu arte, eta baloia berriro bularren parean. Zerako gora itzultzean, hartu arnasa lasai, eta berriro errepikatzen du rollan eta rollan. Lehenengo rollan, beraka, poliki, zuen erritmoan ez dago presik. Beste abin errepikatuko dugu, bai, hartu arnasa lasai, eta botatzen beraka. Kasu honetan, baloia utziko dugu lurrean. Eskuak alba dugu lurrean apoiatuta da, ez bagara izten, airean, bai? Eta jute dira, hankak luzatzen. Arnasa botatzen, lehenengo alian, hanka luze, bestea flexionatuta. Tensio pixka bat, luzatukutako hankean bikiak, bai? 10 segunduz gutxi gora bera, edo diskretibilan ere. Ez bazate, arnasa botatzen zute bitartean, 10 segundu horietan arnasa botatzen ahotika, bai? Poliki. Ez bazate 10 segundutara izten, ez kezkatu torreztu belaunak, hartu arnasa lasai, eta bestaldera berdina. Ergogu azkeneko hirugarrenean bia batera. Saiatu aguantetzen ariketan bora gehien, tensio gehiagin nahitzen bazute askatu, bai? Edo 10 segunduz bada nahikoa, aguantatu pixka gehiago, 15 adibidez, bai? Zago problemik. Bukatzerakoan torreztu belaunak, hartu arnasa lasai, bizkuekin utzi baloia, eta arnasa botatzen bukatuko dugu roll-upekin, beroketa. Goraka erama poliki. Baloia urrundu gerozten eta urlurretikan, bularren parean jarri arte. Atera, bularra horreka, sorbalak atzeraka. Hasiko gara tan naguseekin. Lehenengo harikitak, lau hanketan. Urrun poliki, utena makurtzen burua biribiltzen bizkarra, apoitzen eskua lurrean eta hankak atzerak erabaten. Eskua sorbalen parean, eskubiko eskuarekin, baloia eusten. Belora garrien parean, tarte txiki bat utzita hanken arte, bai? Eta hori puntak apoiatu lurrean. Hasiko gara eskubiarekin, lausei aldiz. Arnasa botatzean, urrutzen baloia, lurretikan arrastaka. Ezin dugunen gehiago luzatu, arnasa hartzen, flexionatzen eta gure lana hurbiltzen. Berriro berdina. Gogotu zabela arnasa botatzen zute bakoitzan edo baloia urruntzean, arnasa hartzen berriz lasaitu zabela. Begira lurrea buru altxa gabe. Bai? Errepikatu berdina, aina, ezkerraki. Poliki. Zuen arrimoan. Zate probatzen, hasieran pixkat luzatzerekin nahikoa. Urrengo ere saitzen zate pixka gehiago luzatzen besoa. Urruntzen baloia. Lausei aldiz egin
eta gero, uzten dugu momentu batez baloia kanpoan, eskuak apoiatuta sorbaren parean, eta hanka mugitzen. Bai, atorran lasai, arrasa botatzen luzatu hanka bat, oina, kasuntan, beharrien parean. Arrasatzen flexionatzen, gutera txandakatzen, bai. Atzeko pareta ikutu neba genu betzela. Kasuntan hanka luzatzean, gogortzen zabela. Flexionatzerakoan berriz, besterakoan, lasaitu. Eta azkenekoa, lausoi aldiz gutxo gara behin da. Eta jungora, aurreko bi ariketak elkartzen, bai? Orduan jungora, adibidez, eskubiko eskuarekin usten baloia, aurreak erauten dugun bitartean, gero jungora, kontrakoan kasuntan ezkerrekoa, luzatzen atzeraka, bai? Lausoi aldiz, alto arraza lasai, presatenen botatzen, urrundu baloia, eta gero luzatu hankak, kontrako atzera. Arrasatzen flexionatu hankak lurrera manda, eta urbildu baloia. Berriro berdina. Hasierako gozatzen bazezue mugitzea dena batera, jotetzate, banaka. Lehenengo urruntzen baloia, eta gero kontrako hanka. Besta gehi azkenekoa. Bale, utzi guztute eskua behian, pasa guztute baloi bestaldera, joten gara, falten zaizkigun atalak mugitzen, lehenengo ezkerreko eskua luzatu aurreraka eta gero kontrako hanka atzeraka. Kasuntan, eskua lurretik gertu, oina berriz airean. Zua gorago. Gerrain parain ez gorago, Konfurintzen bali mazatere edo dudan bali magazute, lehenengo luzatu eskua eta gero kontrakoa, beti kontrakoa, bestela, ez dugu lortuko oreka mantentzea. Besta, mi azkenekoa. Bale. Eskuekin utzi berrean, mantenduko dugu baloia eskubiko hankean. Orduan, mantendu batzuten da flexionatuta bestela, eroiko zaizue baloia. Orduan, mugera, taloia edo oina, urbiltzen aldugu gehien, zapaila. Errepikatugu, lausei aldiz, eskubikoarekin. Altorraz lasai, bogotatzen mugera, goraka erabaten, altzatzen lurretikan belauna. Arrasartzen berriz, urbildu lurrera. Berriro berdina. Bogotatzen, luzatzen bali mazute, eroiko zentzue baloia, bai? Lausei aldiz egin eta gero, apetu lurrean oina, pasa baloia, bestean gera. Dotxi ondo, eta presetenen berriro berdina, goraka, arrasatzen bera, apoietu behar bat zute belauna lurrean, apoietu lasai, bestela, mantendu egin, alba zute, pixkazioa. Goraka eramaten oina, gogortu zabela, arrasatzen berriz, beraka, lasaitu. Poliki mugitzen, azkarregi mugitu gabe, bestela horreka galduko zute. Bale, bukatzerakoan, hanka lurrera eraman, eta jungora ateratzen baloia. Urrengo alditan, jarriko gara, etzan da, buruz gora. Poliki, hanka flexionatuta, bizkar oso buruare lurrean apoietuta, baina baloia jarriko gu gerrian azpian, bai? Eskuak behian, altornaz lasai, arnasa botatzean, gara pelbisa mugitzen, bai? Aurrera zilborrera urbildu nahi bagenu betzela, eta urbiltzen lurrera bizkarra. Arnasartzen berriz, baloia pixkat atzeraka, bai? Berriro berdina baloia aurreraka, arnasa botatzean, zilborrera goraka egon da, arnasartzen berriz, atzeraka baloia. Errepikatzen dugu lausei aldiz, gogortu pixka sabela, baloia aurreraka eramatean, edo bizkarra urbiltzerakoan lurrera.
Bale? Azten gara eskuekin, hartu arnaz lasai, arnaza botatzen, eskua gorak eraman, bularren paraino eta hortik arnaz hartzen behar. Beste eskuekin berdina, eta hirugarrenean bia batera. Hartu arnaz lasai, berak eraman, berri berdina, kontrolatzen kasuntan besoaren mugimendua, atzeraino eraman gabe, Eskuekin zapai ikutu noa ezen dut bezala, hiru gehiago, gogortu sabela gorak eramatean eskua, jaiztrekoan berriz lasaitu. Eskua behi mantendu eta zen gara hanka mugitzen, bai? Hartu arnaz lasai, botatzean urbilu belon bat bularrera, arras hartzen, jaitsi. Beste hankarekin berdina, eta hirugarrenean, pixka gehiago gortuta, biak batera. Berri berdina. Igoko zute oina, gerrien paraino, bale? Ez gehiago. Hortik asko zate, arrasketa aldatzen, eta berak eramaten itzultzen hasierako gorera. Hiru gehiago. Zun herri malasea ez dago presikan. Bale, bukatzerakoan oinek lurrean. Eta jungora, bi atzalak elkartzen, baina mugitzen beso bat eta kontrako hanka, bai? Txandagatzen. Hartu arnaz lasai, eta prezaten arnasa botatzen, adibidez ezkerreko eskua gora, eskuineko belauna bularra, arrasatzen berriz, eskua eta kontrako oina lurrera, bestaldera berdina. Koordinazio pixka bat, beso eta kontrako hanken artean. Jarritzen dut txandagatzen, lapsei aliz, poliki bat batean mugitu gabe, eta beste gai azkenikoa. Bale, mantenduko ditugu eskua bilan, baina hankak flexionatuta, 90 duta. Hartu arnaz lasai, bale magatzute lumbarretan lanboarrek pixkatik ututa bale magatzute, kontu zarik eta bai, bestela auki oi bat lurrean. Hartu arnaz lasai, botatzea juten gera, hankaban luzatzen. Ondoren flexionatzen. Beste hankarekin berdina, eta hirugarrenean, biak batera. Arraitu berdin. Goratu, mugitu etxean. Holako ariketak eginez. Hiru gehiago. Horaztu pixkatere oinekin. Ez duzutan gehiago luzatu edo urbildu zapaira erakutsuta lehia. Eta jaitxe horretikan, punta. Bale, mantenduko zute hanka bat flexionatuta adibidez eskubikoa eta ezkerrekoa luze. Orduan, saituko gara biribilak egiten. Arnasa botatzen dugu bitartean, bai? Poliki horrekaz galtzeko. Aguantatu alik eta emara gehien, arras hartuta flexionatu, bai? Urte gara txakakitzen gero beste hankarekin. Bi barruraka, bi kanporaka, bai? Lau aliz gehienez. Azkeneko biak, luzatu eta kontrako aldera, bai? Azkarrekin mugitu gabe, ez dela bukatu gozute erorita. Eta polik eginik gero kontrolatu gozute hobeto mugimendua eta baita arrasketa ere. Gogortu sabela, gorputz aliketa goitxe mugitzeko, burua mantendu behian, eta bukatzerakoan flexionatu hankak. Ego azken ariketa, ukita baloia lumbarretan. Sakroan markatu. Luzatu hankak, gorak eraman oinak, eta jugora txandagatzen, bai? Arnasa botatzea jugora poliki pixka jesten hanka. Arrasartzen igotzen. Beste hankarekin berdina. Asinan pixkaz jistrekin nahikoa. Urrengo alitan saiatu gozatek pixka bat berago jeisten, bai?
hurbiltzen taloia lurrera, baina ikutu gabe. Etxe bat dute egin jota taloia baloien lerro berdinera. Bestela gero lunbarretan minekin bokatuko zute. Lauzei aldiz egin eta gero, poliki flexionatu hankak eta oinak bera eraman. Altxako gu pizkat gerria eta kenduko gu baloia. Apoiatu lasai, bizkarra osoa, gerria, lurrean, bai? Betxuko zute baloia bi eskukin, hartu arnaz lasai, eta horren aliten arnaza botatzean, jongo gara, berriro besoak igotzen, baina kasunetan, baloia esku batean elbitar mantenduta. Hirugarrenan, bia batera gogortu zabela, eta berri estekera. Besoa luzatzen du bakoitzean, mantendu omoplatoa behian. Baloiekin zapaia ikutu nahi bazen dute bezala. Ondo tapatu lunbarretan dago lutsunean, gorak mantendu bakoitzean, bereka berriz lasaitu zabela. Bukatzerakoan, bularrera horbildu baloia, mantendu kondoak lurrean, beste azten gero berriro hankak mugitzen. Arnasa bota, hurbildu belana bularrera, arrasartzen oina lurrera. Bestaldera berdina, hirugarrenera biak. Poliki zuen erritmoan, ez dago presik, edo zeinarik edarekin mina edo karga gehiagin nabetzen bazute gelditu eta txen hartu, Oina lurrera eraman, hor pizkat zaila goingo dugu, bai? Urrengo horietan, barkatu, jungo gara zapaltzen baloia, beroketa egin dugu bezala. Zapal esku batekin, gogortu pizka sabela, eskua eta besoare bai, arrasartzen berriz, lasaitu eta behiek. Ez taldera berdina, eta hirugarrenean, bia batera. Berriro berdina. Jungo gara elkartzen, ariketa eta horrekoa, bai? Baina kasu honetan, esku batek zapaltzeakoan mugitu dugu kontrako hanka. Koordinazio pixka, beso eta hanken artean. Pixatu dugu pixka bat, bai? Adibidez, azten balen bagera eskubiko eskuarekin zapaltzen baloia, jungo gara ezkerreko belano horbiltzen bularra. Arrasartzen barri lasaitu eskua, oina lurrera. Bestaldera berdina. Eta hirugarrenean, bia batera. Hiru gehiago. Baina ez dute zalantzen ju mugitzen lehenengo, zapaltzen baloiekin, eskuarekin baloi barkatu, eta ero jongo zate kontrako hanka mugitzen, hala emango izue denbora pentsatzeko. Bukatzerakoan, mantendu hankak flexionatuta, eta utziko baloia lurrean, besoa flexionatuta pixka bat. Jungo gara, baloia arrastaka aurrera karamaten. Arnasa botatzen du bitartean. Ez du nahi gehiago urrundu baloia, ez dira poliki sudurretik agertzen, eta jasotzen baloia, flexionatzen besoa. Kontatzen lauzei aldiz, kostatzen bazaizue hankak mantentzea flexionatuta, lehen esai duzuen bezala lumbarrak pixkat ikututa bale bagazute, lasai euki oinak lurrean, bai? Urrundu alik eta gehien besoa, eta bukatzerakoan jaso, bale? Berdina errepikatugu bestaldera. Arrastaka baloia lurretikan, poliki zuenak moan, gogortu zabela baloia urrotzen du bakoitzean. Lauzei aldiz, bai? Altxako ditugu berriro hankak, horretu magarra dutan. Baloia ebiz ezkeran onkita, hartu arnaz lasai, arnasa botatzean gogortu zabela altxa pixka burua, eta pasako gu baloia
izterren atzetikan. Pasako gu, eskubira. Burua jaitsi eta jaso baloia. Gogora txandakatzen. Bai? Gogortu sabela, baloia pasabar zuten bakoitzan, hankaren atzetikan. Lausia liz. Eta besta gehiago zenikoa. Bale, jaitxin zuten momentu ate zankak, lurrera. Esplikatzen duan mitartean. Orduan, urrebarik eta berriro hankak, 80 gradutan mantenduko ditugu, eta saietuko gara, alik eta denbora ginen, burua goian eukitzen, bai? Eta jungora bitartean, pasatzen, eskubira adibidez, baloia. Nigo lau aliz, bai? Artu arranzela zai, pres gaudenean, denak orokatzen, arranza botatzen, atxago pixka burua, eta jungora, hankaren ingurua baloia mugitzen. Gogortu zabela, dakazuten ari guztiak, unaskatzen ahotik kanpo poliki. Ezin dugunen gehiago, jaitsi burua bera, hankak lurrera, eta azten gera, bestaldera, kontrako aldera, bai? Gozatzen bazaizue, burua mantentzea goian, baina sentitzen bazute, mantendu behian, bale? Eta guten zaite mugitzen hankak. Mugitzen baloia hankaren inguruan. Eta lumbarra babesteko, den gara, gogortzen ondo sabela, apoiatzen bizkar osoa lurrean. Besta baia zenekoa. Eta bukatzerako poliki, oinan lurrera. Bizkar oso ondo apoiatu lurrean. Hartu arnazela zai. Bizkoa batera, arranza botatzen juten gara, urbiltzen baloia zapaira barkatu. Arrantzartzen jetxi bularrera. Besoa flexionetuta. Berri gogortu zabela, lausia liz. Zuen rima poliki. Iru. Eta lau. Bale. Jarretzen dugu eskuekin. Eutxuko dugu baloia esku batekin hasieran eta nahango du atzera. Arrantzartzen berriz, aurrera, pasa baloia beste eskura. Bestaldera berdina, kondu zorbalekin, belarrera urbildu gabe gehiagi, eta hirugarrenean, bila batera. Atzera batean baloia saitu lurra zikutzen, eta aurreraka zorbalen baraino, berriro berdina. Lehenengo bialetan, bakarko gozatzen mugitzen, baloia eustera izaten eskuarekin. Besta mantendu guztute galdirikan. Iru aio. Atzeraka bota hotikan. Eta aurreka hartu sudurretikan. Bale. Jungo zate besoak pixkat flexionatzen. Bai, jaizten baloia lurrera. Oinak berriro 80 gradutan. Bale, jungo zate. Hankak luzatzen aurreraka, baina taloia lurren apoiatu gabe, bale? Presaten hartu zurretika, eta poliki hasi adibidez zerreko hanka, luzatzen taloia ikusten, arren sartzen berriz punta, flexionatu. Beste hankarekin berdina, hirugarren pixka gehiago, gogortuta, bia batera. Berri ordina. Baloia ez dute zapalo berrekan, eustsi bizkuekin, iru aio. Jolaztu pixkat oinakin, taloia punta gutxiz. Azkenikoa. Bale. Orduan jogora, bi atalak errepikatzen, bai? Mantenduko baloia goian. Alde berdina barkatu, ingo alde berdina, bai? Arrasa hartuta gero, botatzean, ungora, ahiritz eskubi aldera, luzatzen. Beso atzera, hanka aurrera, arrasartzen txikitzen. Itzultzen hasierako gorara. Hirugarrenean, lehenengo bialetan, alde bakarrekin, alde berdinekin, eta hirugarrenean, dena batera. Bai?
balima gazute zanatzen bat, lehenengo mugitu bakarrik adibidez beso atzeraka, eta gero alde bereko hanka aurreraka. Burua mantendu gontuz, behia. Vale. Tengo gu azken ariketa. Bai. Mantendu, saitu gara mantentzen burua goian, altza burua, eta jungo gara, gorputz osoa arrasa botatzean luzatzen. Hankak aurrera besoak atzera, arrasa hartzen txikitzen. Bai, jungo kontatzen lau seializ. Luzatzerakoan bota gotikan, txikitzerakoan hartu suduretikan. Ezin mara mozute mantendu burua goian, bera jetxi, bai? Ez da bai ezkenekoa, kauseializ gutxi bera bera, kontuz sorbalekin, belarre urbilu gabe, eta bukatzerakoan burua jetxi oinak ere. Bai, gatzen gara, gorputz osoa luzatuta, edo nahazute bolita moduan ere, belaunak urbiluta bularra. Eskuak atzearen eunkita, gurutzen moduan edo gerretik agertu. Hartu aldu zuten aire gehiena eta orain bai, hasiko zaten tripa puztet. Ula setzen gorputz osoa, begiak itxita, arran sartzerakoak puztu sabelako logo bat izango aldirezela. Ez zen zuten aire gehiago sartu, una eskatzen poliki hautekan. Una eskatzen markatu hautekan, poliki. Arraskera gelo eta sakona, hor erte bezala. Aztek gara gure mugitzen ele batera, gero bestera. Eta musketa kontrolatzen, beti zurretikan hartzen, eta ondoen askatzen ahotika. Poliki erdian dakagunean burua, azten gara eskumuturrak, barruak kanporaka mugitzen oinekin, gauza bera. Eskuekin irikita itxi, oinekin punta eta loiera itxi. Vale. Lasitu muturrak eta jun urbiltzen belon bat, bularrea bizkuekin utxita. Ez bazute kuadrete izterren aurkoaldean pixka nabaritzen, urbil pixka gehiago bularrea belona eta kanpoaldeari. 10 amozundekineko, bale, zure herrimoa lasai, hartu behar zuten gora, ondo luzatzeko, eta bestalera berdina. Horrengoan momentu bateaz jartzen gara bolida moduan, belaunak urbiluta bularrera, bizkuak belaunatzean, ireke behiek altxe pixka burua, eta bultzat txiki batekin eseriko gara. Bale, hankak zabaldu, baloi ardian, baloi laguntzarekin, ungora, ingleitako zonaldean luzatzen, bai? Aduktoreak, arnasa botatzen, makurtu gura bere luizkarra, urrundu baloia. Aguantatu, tensio pixka bat nabaretu arte, bale? Gero arra sartzerakoan, urten gara, baloi jasotzen, burua altxatzen kontu aldiz, eta bizkarrak, bukatu dugu bizkarrak zuzenekin. Berrero berdina, bi aldiz. Zaretu, bigarrenean, pixka gehiago urruntzen baloia, pixka gehiago luzatzen besoa. Bale, baloia, ugara urbiltzen oinera, nahi zuten bezala barrotikan, kapotikan edo galletikan, urbiltzen zuazten einean, nabaritu behar zute bikien edo izpetibelan, tensio pixka bat. Gero arran sartzerakoan, onbale jasotzen ederekara ematen, eta bestaldera berdina. Untxaten gatzen bi aldiz alde bakoitzeko, zebaren bada nahikoa baloekin, bat zutzenen bestela eskuekin. Poliki zuen erremoan. Bale, utzuko baloi batean, txiko ditugu hankak, eta jarriko gara lau hanketan, piramidea egiteko momentu batean.
Bai. Eskuak sorbalen parean, belarri gerrien parean. Tarte txiki bat utzi hanken artean, hori puntak ondo apoiatu lurrean. Eta ingo piramidea. Sartu burua barrureka, arnasa botatzen zut bitartean. Altxa belarrean luzatu hankak. Hor gehien hartu arnasa lasai. Eta arnasa botatzen jungora uturrak elkartzen. Urbiltzen pixkanaka hanka flexionatuta. Elkartzean, jungora, roll-up. Arnasa bota lasai, altxa burua, bizkarra bere bildu, ogoliki porriki. Eta bokatzen dugu bizkarra zuzenaki. Sorbalak atzera, bularra aurrera. Hanka pixka flexionatuta, elkartu eskuak bularren parean, hartu alik eta aire gehiena, eta botatzea makurtu gura bere bildu bizkarra, luzatu besoak. Eta gazuten aire guztia juna eskatzen poliki hautika. Arnaz hartzen, bian izin gogu, bale? Besta gehiago. Bigarrenan saitu pixka bat gehiago aguantatzen. Kontu sorbalekin belarritara gehiagin urbildu gabe. Arnaz hartu, urbildu, eskua, jetxe eta banandu. Bale, hemendik aurrera arnasketa zuen kauz. Egiten duzue sorbalekin bere bilak, binaka banaka, aurrera atzera, nahi zuten bezala aldatu norabidez. Eta sorbala lasaitzean, belarri bat, urbildu, urbileko sorbalera. Eta lebereko eskua, gora burura. Lepoak pixka luzartzeko. Eta beste eskuarek esaitzen gara, lurrera urbiltzen, edo alebereko belonera urbiltzen. Jarraitu kontatzen denbora, kontrolatzen arnasketa. Tensio pixka bat nabaritzaekin nahikoa, lepo aldean, justu alboko aldean. Askatu eskua, lasaitu burua mundu batez, best aldera berdina. Entendu hanka pixka flexionatuta. Gogoratu, jarraitu etxea mugitzen, gorputza mugitzen. Eta beste gai azkenekoa, makurtu burua, eskuak goian, buruan, eta tensio pixka burua eta eskun artean. Buruaekin pirakatzeraka kontu handiz, eta eskuekin berriz, aurrega bultzatzen. Denbora gutxi gora bera pasatzean, askatu eskuak, altxa burua, begira aurrera, eta honekin nahikoa, bale? Eskerrik asko eta ondo izan.